Eibarko memoria bizirik, ondarea, historia eta nortasuna hauxe da Eibarren gaurren laugarren atalaren izenburua. Saio hau Eibarko ondare historiko eta kulturalari eskainiko diogu. Ego Ibarra batzordearen lana eta badiar dugu elkartearen ekarpena ezagutaraztea dugu helburu. Herritarrak Eibarko historiara eta memoria kolektibora hurbil daitezen. Batez ere, ezin dugu ahaztu, ondarea eta memoria herri baten nortasunaren parte direla. Hori dela eta hau guztia ezagutzea oso garrantzitsua da, noski. Helburu honekin, Eibarko udal, ondare historiko eta kulturaren teknikariarekin berba egin nahi dugu. Ane Uraindu izena. Kaixo, Ane? Kaixo. Eskerrik asko, gurekin egoteagatik. Eta bestetik, Asier Sarasua diar dugu elkartearen ordezkaria dugu. Kaixo, Asier? Kaixo, esaguz. Berriro, hori, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eta Anerekin hasiko naiz. Ane, zer da Ego Ibarra eta zertan lan egiten du batzorde honek? Bueno, Ego Ibarra 80ko hamarkada bukaeran sortu zen batzorde bat da. Hasieran bertan lanean Begoña Azpiri teknikaria egon zen, eta urte luzetan bera egon da Ego Ibarra hitz horren atzean jotake lanean, eta azkenengo 2 urtetan ni naiz Ego Ibarra batzordeko teknikaria. Eta hasieran izan zuen helburua batzorde horrek izan zen ondare historikoa berreskuratzea eta Eibarko euskararen ikerketa bultzatzea. Urteak pasa dira, ia 40 urte, eta helburu horiek ahaztu gabe, uste dut helburu orokorragoa daukagula gaur egun, eta gure helburua da Eibarko ondare historiko eta kulturala berreskuratzea, zaintzea, kontserbatzea, ikertzea, eta bereziki zabaltzea eta gizartaratzea, ez? Eta horretarako hainbat eta hainbat lan egin dira eta egiten ditugu. Horien artean adibidez argitalpenak egitea daude, Eibarko udalak argitaratu ditun ondarearekin zerikusia duten liburu guztien edizioa Ego Ibarratik egin dira, ikerketa zehatzagoak ere bultzatu dira, baina badaukagu ere Mercedes Kareaga beka, aurreko urtean 2. edizioa atera genuen, erakusketak antolatzen eta egiten ditugu, eta beste hainbat ekintza zehatzagoak. Bat aipatzekotan Eibartarren ahotan, ahozko funtsa oso garrantzitsua da, hasieratik bertan lanean egon zena, eta horrekin urtero audioak eta elkarrizketak eta herritarrei egiten zaizkien elkarrizketak kodifikatzen eta egiten jarraitzen dugu, eta beste horren beste lan. Ja, lan mordoa egiten duzue? Baina zergaitik da garrantzitsua memoria historikoa zaintzea, Ane? Nik oso argi daukat erantzuna, eta uste Ego Ibarra ere hortik sortu zala, iragana ezagutu etorkizuna eraikia izateko. Nondik gatozen ezagutza oso garrantzitsua da, izan nahi dugun hori eraikitzeko, eta uste ere herriko identitatea sortzen laguntzen duela, eta Eibar gaur egun da, izan zen horregatik, eta ustez horren zaintza ezinbestekoa da. Eta Eibarren zeintzuk dira nabarmenduko zenituzken ondare elementuak eta historiaren pasarteak? Egia esan, herri guztia dira aberatzak, ondarean eta historian eta gauza askotan, baina uste Eibar bereziki oso aberatza dela, ondare historiko eta kultural zabala eta handia eta aberatza daukala, baina ni ustez Eibarko gauza berezi bat ondare industriala da, niri asko gustatzen zaidan alor bat da, eta Eibar industriaren inguruan eraiki da, esango nuke industria garapen hori gabe, nolako Eibar izango genuke urbanistikoki edo horregatik da Eibardan bezalakoa, eta armagintzaren museoa daukagu, fabrikatu diren elementu guzti horiek erakusten dituen, ondare industrial elementu guztiek erakusten dituztenak, baina ez horiek elementuak, materiala bakarrik, inmateriala ere, lanbideak, artea,
Eibartarrak ere badukate Eibarko euskera industriala esaten dana, ez? Industriako elementuak eibartarrez nola esaten diran, hori guztianik nabarmenduko dut nuke eta ondare industrial hori asko gustatzen zain nahi. Ados zaude? Zerbait ahaztu zaioan eri? Seguro. Ez, ni ados nago, guztiz ados nago, ez? Esango nuke ondare bere izgarri xena Ibarren industriala gala, ez? Inguruko herrixetan bai, baina Ibarren pixu nabarmena daka ondare industrialak eta armagintzak, ez? Eta ondare industrial hori, ehundura industrial hori eraikitzeko modua berezia izan da Ibarren, eta horrek eragin eduki dau gure gizarteko eta gure Ibarko elementu guztietan, ez? Hirigintzan aitxatu duzu moduan, oitxuretan, jendia erlazionatzeko moduetan, gaur egun Eibardan horretan eragin eduki dau eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela. Eta gero, ez berezia dalako, hori herri guztietan dagoelako, baina bai bereziki landu da Ibarren, nik uste dut indar garrantzitsua eduki dela Eibarko euskeriak. Udal gitxi egongo dira, esango nuke, beste 2 edo 3 egongo dirala, Euskal Herrixan, bertako euskeria inbeste, jaso, landu, ikertu eta gizarteratu da denak, ez? Hemen aztertu dira toponimia, kantuak, aditza, esakerak, atxizenak, Eibarko euskerian ezaugarri eta alderdi guztiak landu dira. Badaukat orain argi zein den Eibarren bereizik izastasuna, baina divulgazioa herriaren gana iritsi ahal izateko nola egiten da, Ane? Uste bai badiar dugu, bai guk edo beste alor guztietan itzen dena da, gu saiatzen gerana da teknikoagoa edo izan aldan kontzeptu bat irisgarri egiten, ez? Mundu guztiari irisgarri egiten. Nola lortzen da hori, lehen aipatu ditudan ekintza eta ekimen guzti horrekin, baina adibide zehatzagoak edo ematearen divulgazioa egin daiteke bizita gidatu baten bitartez, hitzaldi baten bitartez, baina badaude beste modu batzuk, gaur egun badaudela praktikan jartzen alor askotan, eta adibidez ondarearen digitalizazioa ere bai divulgatzeko modua da. Hirigintza sailarekin elkarlanean guk Eibarko eraikin batzuk digitalizatzen ditugu, eta Egoibarra webunean gizarteratzen ditugu, edo eskuragarri jartzen ditugu, eta ondarea babesteaz aparte, guk lan asko egiten dugu ondare hori babesten, edo behintzat ikertzen eta abar, baina gizarteratzeko moduak ere bai aldatzen joaten da denporan poderioz, eta hortan gu ere bai egon behagera pixkatxo batez, pendiente, eta nola egin, parte hartzaileagoa esateko, jendiak nabaritzeko, beraien egunerokotasunean erabiltzen dituzten elementu asko eta asko, ondare kulturala dela, ondare historikoa dela, eta beraiek lan egiten dutela horrekin, eta hoxe izaten da gure lana, bai Asier eta Badiar duguko kideena edo Egoibarra udalaren kasua. Nik uste dut hori kontzeptu eta ideia garrantzitsua dela. Hau da, jendeak pentsatzen dugu ondaria dela ikerlarixen, antropologuen, edo museoteknikarixen, zehose. Edo iraganekua. Edo iraganekua. Baina ondaria, egara konturatzen, ondaria azteko danona dela, eta gainera danok eraikitzen dugula, danok. Hau da, guk familiatik jasotzen dugu ondare hori, gizartetik jasotzen dugu ondare hori, liburuetatik eta barretatik jasotzen dugu ondare hori, baina ondare hori eraikitzen ari gara egunero gure lagunekin. Ondarea ez da lehen zegoen gauza bat, gaurtik lehenera ikusten dugun gauza bat, baizik eta egunero lantzen ari gara, eta gainera eguneratzen dagoena, beten gabe. Beraz, badi arduguk egindako lana, ondarean ala memoria historikoan datza, ez dakit. Memoria historikoan kontzeptua hor lehen anek bota du pixkat, ez? Memoria historikoan kontzeptua oso zabala da berez, jatorriz, baina gaur egisa da, memoria historikoa itxatzen denean, jende gehienak lotzen da dela, gerra zibilakin, frankismoakin eta represioakin, eta gaixe da kontzeptu orokorra izan berez. Gu gehiago erabiltzen dugu, ahozko ondarea, ondare inmateriala, ez? Ondare inmateriala, ikutu ezin daiteken ondare hori, dantzak, oitxurak, zinizkerak, hizkuntza, esakerak, lanbideak, hori da pixkat ondare inmateriala dana, eta gero ahozko ondarea da, ahoz kontatzen den ondare hori, ez? Eta Badiar du gehien bat, eta Ibartarren hautan holan jaixo zan, ahozko ondare hori jasatzeko. Gurentzat giltzarri ziren bi kontu anek beha itxatu dituana. Bat,
bilketa hori modu sistematiko, metodologia garbi batekin eta modu katalogazio profesional batekin eta bildu eta katalogatzea. Eta gero, gizarteratzeko hasieratik tresnak ipintzea. Digitalizatu eta gizarteratzeko tresnak ipintzea. Eta pixkat gure lana hori izan da, Ibar Arnautenekin hasi izana, eta gero beste proiektu batzuekin, eta da, hori, jende nagusisa elkarrizketatu, eta gaur egun ez hain nagusisa bai. Baina, lehengo itxura, lehengo bizimodua, lehengo bizkera, jaso, katalogatu eta gizarteratu. Gehien bat, gaztieneri, belaunaldi gaztieneri erakusteko, hor, transmisioetan handi bat egon da azkenengo 2-3 belaunaldixetan, lehen etxian jasotzezan aitzitxe amamen tradizio hori zuzenion, gaur egun hori pixka galduta daut, gaur egun beste bide batzuetatik elikatzen dira gaztiak, eta orduan transmisioeten hori gainditzeko nik uste dut tresna garrantzitsuak dira da, Ibarrak eta eskintzen dituen baliabideak. Herritarren teknologia berriekin, hobeto gazteengana hurbiltzeko, ezta? Ezinbestekoa da gaur. Ezinbestekoa. Azkenean gueren moldatu behar gara. Ez, lehen museo baten kontzeptua hain elitista zen kontzeptu hori gaur egun ez da hori, ja, gauza dinamiko bada, parte hartzaileagoa da, jendeak esaten duguna ondare hori berea dela nabaritzeko parte hartu behar du horretan, ez, bai behar dugu, bai gu, bai edozein eragile uste dut moldatu ingerala, gizartea moldatu da bezala, bestela ez dugu gure lana egiten. Eta zerengo, edo zer esango zeniekete, ondarea urrun ikusten dutenei? Uste denbora guztien esaten nahi geran hori, ez? Ondarea beraiena dela, egunero erabiltzen dutela, egunero ikusten dutela, eta beraiek ere izan behar dira, ez? Hori kontserbatzeko da zaintzeko parte eta bizitzeko. Ondarea ez dela gauza abstraktu bat galduta dauana, eta ez dakit esan palpable dau, ez? Egun dautasunean hor daukagu, eta... Inmateriala izan da be. Hori da, inmateriala izan da be, materiala da. Oso lotuta daudela bixak, eta... Eskerrik asko, dioi, zuen lekukontasunagatik edo zuen bizipenengatik, eskerrik asko. Izan zirelako gara eta garelako izango dira, horrezagatik Eibarko historia eta ondarea ezagutzea gaur egungo herria ulertzeko ezinbestekoa da, eta era berean etorkizuna ulertzen laguntzen digu. Datorren Eibarren gaur arte.